Gaur bukatuko da makina erramintaren biurtekoa Barakaldoko beken. Euskal Industriaren azoka nagusia zer izan den, zenbaki hotzez azal daiteke. 1700 enpresa, 40.000 bisitari baino gehiago, eta 150.000 harreman komertzial. Labur esan da, markak apurtzeko biurtekoa. Baina bestera batera ere kontatu daiteke bek osoa betetzeko gai izan den azoka. Euskal Industriaren abanguardiak erakustaldi handia eman du. 4.0 zigiluak ematen duen disirarekin beti ere. Fabrikazio aditiboa, laser bidezkoa, muturreko digitalizazioa, Euskal Makina Erramintaren giharra argi geratu dela esan daiteke. Bai, Xabier Ortueta, AFM klusterreko zuzendariak industriaren giharra ez bihotza aipatu du sektorea azaltzeko. Gorriak ikusi ditugu, esan du Garbi Asko Ortuetak, eta biurtekoa krisiak bultzatutako eraldaketa oso baten ikurra dela, uste du. Izan ere, ekoizpenaren oinarria da makina erreminta, beste sektore askorena alegia, eta izaera horrek ekonomiaren aldartea zein den aurrikusteko indikatzaile bihurtzen du. Bada, beken, baikortasuna arnazu da enpresen artean, euforiarik gabe, baina orain urte batzuk ezinezkoa zen konfiantzarekin.